Donostia, Bilbo eta Gasteiz lotuko ditu gure esku dagoren gizakateak. Eskualdean barrena, 20 kilometrotik gora zeharkatuko ditu ekimenak. Goizeko lehenen ordutik bertaratu dira autobusak. Gizakateak gauzatzeko, voluntario ugari ari zarete lanean, holako jardura bat ez da gauza erreza, ez da, antolatzea? Ez, azkenean goizean goize gelditu ingara ona etortzeko peajera, nire kasuan, eta lantalde bat egin du ona etortzeko, taldetan banatu ingara batzuk peaje honetan, beste batzuk hor diako errotondan, eta hemendik ba, bus pilo bat pasa egin dira, batzuk laudiora joan dira, beste batzuk altubera, eta beste batzuk amurriora. Zenbat autobus espero dira eskualdera iristea? 120 inguru edo, hortik, bai. Orozko, Arakaldo, Arrankudiaga eta Zoioko bizilagunek bete dituzte aurreneko kilometroak. Eguzkiarekin batera berotu dute giroa. Eragile ugarik hartuko dute parte, besteak beste, musika eskolakoek. Zer egingo duzu ezuek gaur, zein da zuen asmoa? Bueno, lehenengo joango gara udaletzera, musika eskolatik taldean ba, gure esku dagoren kanta abestuko dugu. Eta Jumeekin eta Koruko Andreekin. Eta gero trikian. Bai, eguerdian hainbat herriko hainbat gazte, ba, trikipoteoan ibiliko gara tabernetatik eta. Arrankudiagara bertaratu dira baita ere Oroskoko herritarrak, bertan izan baitute euren kilometroa. Lander Temiño deitzen naiz, eta aita tamarekin etorri naiz ona herribindikatzeko guk aukeratzeko eskubidea daukagula, eta beno, egun osoa herrialdeko jendearekin pasako dugu, eta beno. Orozkotik Arrankudiagara autobusa antolatu duzu? Bai, autobusa antolatu egin dute, herrialdeko pertsona batzuek, eta autobusa guztiz bete da, eta beste jende batzuk ere etorri dira kotxearekin, eta hala, jende pila bat batu gara hemen eta oso ondo gaude. Arrankudiagan dago baskaria eta gero Ilean Bariku bat bai joko du eta kontzertuak eta hori eta Orozkoko gehienak herri baskarira apuntatu dira. Orozkoren kilometroaren osten egon dira Arakaldo eta Aretakoak. Zein da zure gaurko plana? Bueno, ondo pasatzea, disfrutatzea, arazorik ez egotea eta ondo ateratzea. Aretan hainbat ekintza egin izan dituzue, ekainaren 10 hau prozatzeari begira, nola laburtuko zenuke orain arte egindako bidea? Bueno, lana eta bueno, beintzat egin dugu talde potente bat. Gaude nahikotxo jende gaur lanean, egun hauetan bebai dana prestatzen, publizitatea, zapiak saltzen. Eta gaur be, herritarrek nahiko lagundu dute eta ia guztion artean betetzen dugun gure kilometroa. Eta mendik aurrera zer? Mendik aurrera jarraitu beharra eta euki genuen M6a, jendea animatu zen boska ematera, gaur gizakatea eta ikusiko hurrengoan zer izango den. Zeindan bide zuzena, gizarte honetan dauden mandataz paloi guztietako biztale anitzen eskubiden alde, buru jabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurre. Laudion goizeko lehen ordutik egonda giroa, Zumalakarregi etorbidea goitik bera zeharkatu du gizakateak. Maiatzaren 6an izan zen eskualdeko hainbat herritan herri galdeketa eta gaur gizakatea. Zein da gure esku dagotik zabaldu nahi duzuen mezua? Gizakatearena ez da azken pausua. Hau da etapa bat besterik ez. Bihartik aurrera herri ituna joango gara betetzen eta jaso nahi ditugu 2019 arrazoi herriak nahi duena
eskatzeko 2019 urtean, 2019 arrazoi aurkeztuko ditugu eskubidearen alde. Feminista laudioko herrigunere atera da, zer aldarrikatu nahi duzuen? Ba, betiko mezua, ez da, gure kolore morea eskuan hartuta, ba, pertsonak eta emakumeak garen einean, erabakitze eskubidea daukagula, bai gure gorputzarengan, bai beste erabakiengan baita, eta herrian mezu hori zabaldu nahi dugu, eta Euskal Herri osoan eta mundu osoan ikusi dadin. Zorginlarreko kideak ere atera zarete kalera erraldoita buru handiekin. Zein izango da zuen ekarpena gaur? Ba, gure ekarpena izango da errepidean ipintza gisakatean eta ba hori gure esku dagoren tipo kanpaina babestea eta ba hori hemen egotea gure erraldoiekin eta buru handiekin ba hori eskubideak babestea eta hori eskubideen alde egotea. Eskutik horatu da, jende zoriontsua herri libre batean. Herri libre batean. Arau! Zainartu! Dari bai! Dorre auzo! Arpezak bidea gure eskudanota. Milak alagunoiez eskutik horatu da. Laudioren kilometroaren ostean egon dira Santurtzi Portugalete eta Sestaokoak. Ezkerraldeko ehunka lagun ekartu dute Luiandorainoko bidea. Luiandoko tartean izan dira Sestaoarrak. Zein da zuen gaurkasmoa? Bueno, ondo pasatzea, batez ere ba, eskatzea erabakitzeko eskubidea eta guztion artean ea lortzen dugun. Goiza hemen aiaran emango duzue. Eta ondoren Bilbora joateko asmotan? Bai, goiza hemen, gure lekuan, gure gunean, eta gero festara Bilbora. Luiandoko irteran harrapatu ditugu okondoarrak. Zein da zuen plana? Aizo, ba, egun polita pasa. Hemen, etorri gara herrikoa, montatu dugu txosna, egon da giro aparta. Maria Zun! Zer egin duzu ekondoarrek? Zer egin duzu gaur ekondoarrek hemen? Ba, txotna bat eta pintxoa eta almuerzo, hamarretako bat egin dugu. Aiara, Artziniega eta Okondok kilometro bateratua izan dute Luiaondon. Adin ezberdinetako ehunka herritar bertaratu dira erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarria zabaltzera. Bueno, ondo ez, eguraldiak lagundu egin du eta hemen ambiente oso ona egon da, polita, ordu erdi polita izan da eta bueno, gustora egindako lanagatik. Ondo, espero baino apur bete eskasago, baina bete izan dugu nahi genuen mobilizazioa eta geure kilometroa posgarria, bete izan dugu, eta ondo. Bueno, prinzipioz, azken hamarkadatan dakaun helburua, ez? Herri libre bat egitearen lehenen urratsa. Ba, nahiko ondo egon da, hori ambiente polita egon da. Hasieran hori pizka bat estu egon gara aberre katea lortuko san edo ez, baina bueno, azkenan lortu dugu eta pozik. Helburu nagusia gehien bada hori erabakitzeko eskubidea izatea, edo zer erabakitzeko eskubidea eta guk izatea gure etorkizunaren giltza. Oso gustara egon gara lagun guztiekin eta oso eguraldi ona egin du. Orduan ba pasa ondo. Amurrion aldiz, Barakaldo, Amurrio eta Orduñako bizilagunak elkartu dira. Ba, ona etorri, katea egin da gero baia etzerantzako buelta. Aldarrikatzeko, ba, eskubidea egotea, bakoitzak bere etorkizuna aukeratzeko. Umeek ere uren alea jarri dute gizakatean. Zarondik eta horretzala jori? Lezamatik. Eta gaur zer egingo duzu, zer hori zarete egiten hemen? Kate bat hemen. Eta katea eta gero, herri bazkaria joan mazarete? Ez dakit. Bueno. Joango naiz amamaren etxera. Eta zer iruditu zaizu gisa katea? Ondo. Arraiz. Eta nondik eta arraiz, ara? Espatitzatik. Eta zer egin gontzue, ara espatitzarrek hemen? Katea.
Zea. Sahara. Eta Euskal Herrian libre. Sahara libre! Euskal Herria! Herri izanaiak Hormak eta resiak ez ditugu maite Elkarrekin bizi nahi dugu soilik Ez dugu beste inor mendean hartu nahi Bueno, oso polita, jende ezberdin batzuk parte hartu du guztiz ezberdina, politikoki mota guztietako jendea parte hartu du, eta oso posi gaude. Jende gehiago, pues bai, askoz politago, baina nahike, jende nahikoa parte hartu du, eta oso posi gaude. Eta oso lasai, lortu dugu, eguraldia ere, respetatu egin gaitu, orain hasten da tantaren batzuk botatzen, baina oso ondo. Trenez etortzeko deialdia egin zuen Urduñako gure eskudagok eta autoan zain bezalako garraioetan urduñarrak ere parte hartu dute. Besteak beste zuk, ez da bien? Bai. Nolako giroa ikusi zuen, non egon zara? Ba, murio errepide batean gure esku dago ikusteko eta egiteko. Bai. Eta jende asko egon da eta guztiok oso ondo egon gara eta hori. Zalan joan da kilometroa? Ondo, azkenean polito eta itxuroso geratu da. Pentsatzen genuen apur bat eskaz, baina bueno, polito geratu da bai itxuroso. Uhum. Bai. Eta zein da zuen gaurko asmoa? Ba, gaurko asmoa errebindikatzea gure erabakitzeko eskubidea, ez? Eta bueno, pues hemen gaude ia zerbait lortzen dugun. Motorzaleak ere ez dira falta izan. Nazioarteko ordezkaritza ikusi dugu ibilbideko hainbat puntutan, zu egon zara motorrean besteak beste, ez da, Txarli? Bai, bueno, azkenean planteatzen zena zen aniztasunean oinarritutako mobilizazio bat egitea, eta guk erabaki genuen gure motorretan etorri eta bertan parte hartzea. Eskualdean zer nondik nora ibili zarete? Bueno, gu Bilbon oinarritutako taldea gara, toki desberdinetatik gatoz, Santurtzi, Sopela, Algorta, Bilbo, eta bueno, Euskalduna plazatik abiatu gara, eta azkenean hori, Altubeko kilometroan parte hartu dugu, Algortako togure eskudagoko taldearekin. Altubetik gora jarraitu du gure eskudagoren gizakateak, Gasteizera bidean. Aiaraldeko bizilagun ugari baina eskualdean geratu dira. Herri Baskaria eta musika emanaldiak antolatu baitituzte Arrankudea Gasoion eta Murrion. Goizan, goizetik hasia zuentzako eguna, ez da? Bueno, bai, atzo hasi ginen, gaurko bigarren, lehenengo eta bigarren platera preparatzen, eta gaur egin duguna izan da, gizakatera hurbildu ahal izateko, badena preparatuta utzi eta orain ari garaia ba, berotzen, berotu behar dena eta montatu behar dena. Erabakitze eskubideren aldeko indarrak batzeko Herri Baskaria prestatu duzue, zenbat lagun espero dituzue? Uste dut 260 edo 280 pertsonentzako beste mai dago, aulki dagoela. Espero, pues betezen ostegunean betezen kopuru hori. Eta gehiago atera izan bagenu, ba, gehiago gongo ziren. Baskaria izango da zuen gaurko ekarpena, baina bihartik aurrera zer? Ba, bihartik aurrera, ba, bueno, ba, ekin bide honetan, gure eskuren dinamika honen barruan, ba, indarra bildu, jarraitu behar dugu indarra biltzen, eta bueno, urrengo erronka bat sortuko da. Zein erronka? Ba, gaurkoa, baino harago doan zerbait. Ikusiko dugu. Herri libre batean, herri libre batean.